Poligono industrialetako mugikortasuna hobetzeak onurak ekar ditzazke bai langileentzako eta baita ere enpresentzako. Lanerako joan etorriak erraztea, auto pribatuarekiko mendekotasuna murriztea, sarbideetako segurtasuna hobetzea, aparkalekuen erabilera optimizatzea, kostuak gutxitzea eta mugikortasun jasangarriago baterantz aurrera egitea ekar dezake. Tolosaldea garatzenetik, Tolosako Usabal eta Apatxa poligonoetan lanerako mugikortasunarekin lotutako ekimen bat bultzatzeko aukera aztertzen ari gara. Hurrengo urratsak eman aurretik, poligono horietan lan egiten duten pertsonek gai hau lantzeari zentzua ikusten dioten jakin nahi dugu. Horregatik, Usabal eta Apatxako enpresetako langileei zuzendutako inkesta oso labur bat prestatu dugu. Erantzuteak, minutu gutxi batzuk besterik ez dizkizu eramango. Zure iritziak proposamen honetan lanean jarraitzea merezi duen baloratzen eta hurrengo urratsak zehazten lagunduko digu. Eskaneatu QR kodea erantzun inkestari eta lagundu erabakitzen lanerako mugikortasunak Usabal eta Apatxa poligonoetako agendan egon behar duen. Zure erantzuna garrantzitsua da.